Zeharreko bigarren domeka honetan, lehenengo irakurgai eta ebangelioen artean ikusten dugu gazte batzuen eskontza ikurrean oinarritzen. Isaiasek azaltzen dabanez, jangoikoak herrienganako maitezua agertu da. Basamortuko esperientziaren ostien, gazten eta ez helduen arteko maitasun lez. Maitaleak bere maitadoaren gandik, eta hemen, Jerusalem da, dauan kartsutasuna adierazuz. Evangelioak kristauek ondo ezagutzen da bena. Maitasunaren jaia jartzen dau. Mesias, Israelen eta hemendik izadi osoan agertu izanaren zeinulez. Biblia jangoikoaren hitza da, hartu emona bilatzen eta adierazoten dauan hitza. Jangoikoa eta gizakiaren arteko maitasunezko historia agerian jartzen dauana. Profetak zirrara eragin gure dau, giza bihotz zaurituan. Berau, osatzeko, astintzeko, mobiduteko, epaitzeko eta kontzientzia eta bizi maila barrietara zabaltzeko. Jesusek gazteen eskontza agertzen dau, aitaren maitasuna, baina garrantzitsuena ez da ura ardaua bihurtzea. Mariak argitzen dizku kontua. Fedetik eskontzaren zen sakona agertu, eta Jesus egaz zelako mesianismoa datorkigun, ikusten laguntzen dizkulako. Jesusek salbazioa dakardoako maitasunaren bidez. Ez da harritzekoa, fede katolikoen bateatu eta egonda, elizarez joateaz, arro dagoen jente gotea. Ez daki ezer galtzen da ben. Behar bada eukaristia gitxe gotea izango da, eukaristia barik zer egingo genuken galdetzera eroango gaituan egoera. Alde batetik, Mesiasek gizadian dagoen agerpera maitasunaren jaian agertzen bada, ez da buru gabea, gure bizitzazoa, jaikutsuzez folklorikoaz bustitzea. Eukaristian jangoikoak eta Kristoki horren hitzen bidez berba egiten dizkue. Olan postu eta ospatu egin geinkez, jangoikoaren salbazio ekintzak, itun zaharrean, eta posori gorena, eroan, gure bihotzak bere maitasunez, alkartze bakotzean, keinu bakotzean, guzurrak agertzean, gure aldeko apustuan emoten den maitasunez, elikatzen dituala entzunez Jesusen ahotik. Maitasunaren jaia da Eukaristiak, Eukaristia zenez bizitzen laguntzen duzku. Hau da, bertan ospatzen danak, busten gagaitu, zen horrez bizi gaiteke segunero. Jangoikoaren hitza entzunez eta Jesukristo bere semearen gorputz eta odola elikatuz. Hauze da gure deia, hartu mundura eroateko. Gure deia eta gure bizitza, guri dagokiguna, hartu eta mundura eroan. Koa guztidun betikoa, zure ardurapenean daukazu zerulurrak entzun bihotzonez, zure herriaren otoitza, eta emon zeure bakea gure egunotan. Urtean zeharreko egunetara edo meketara hasten garatzera be. Eta urteko une honetan pizkanaka ikusten dugu argiak iluntasuna garaitzen dagoela. Gaurkoto gogoratzen duzku, jainkokoa dela zeru eta lurra gorbenetan dagoana. Jaunak gidatzen gaitu. Zorkuntzaren arduradunak gu horren zaintzaile baino ez gara. Eta beraz, zarantzaren aurrean, ziurbakotasunaren aurrean, jaunari eskatzen dutzu hau entzun deigula. Eta bere bakearen barri emon deigula. Gure egun guztietan, ezin dugu astu, jaunaren bakea eskatzen dugunean, gatazkarik ez izatea eskatzen dutzagula gure buruari. Baizik eta Kristoren begiradaz bilatz bizitzea, eta gatazka unei aurre egitea. Zu Kristok eurak aurre egin lehiakeen moduan. Egizu jauna parte hartu daigula sarri, sakramentu honetan, gure erospena barritzen da eta jaunaren opariaren oroigarria ospatzen dugun bakotzean. Oparien gaineko toitz honetan, jaunari eskatzen deutzagu bere graziak, gure bizitzak bete da izala, gure bizitza jangoikoaren graziara zabaltzeko, gai izan gaitezan. Holan, Eukaristian duintasun espartua aktua izan daigun, ez diogula musin egin jaunak. Jangoikoaren semei
buruz emonduzkun titulu horri. Ez daigu ahaztu gaur, eta hemen egiten dela gure berrospanaren lana. Munduaren erdian, berpistuaren lekuko izateko sakramentuetan parte hartuz. Jaunak bere lekuko izateko dei egiten deuzku, eta deia hau erantzun behar dugu. Galduta ebien gizakiak errokiturik, Virginia Gandhi jaio zen. Kurutzean hilek betiko horiotxatik atara gaitu, eta hien artetik bizturik betiko biziaren jabe egin. Domekako bigarren prefazio, Salvasioaren plana, izen burua dauana. Prefazio honek bere zana izakona dau. Prefazio zerrendan bere kokapena bigarrena da. Jaunaren domekanaren ondoren, Salvazio plana dator. Eta urtean zeharreko bigarren domeka honetan, kutaz errukitzen dan Kristo ikusten dugu. Kanaren esteguaren erdian, jangoikoa da bere errukitzen dana. Eta bere jaiotzean, lez Ama Virginiak funtsesko lekua izan eban, lehen aurkezpen honetan be. Funtsesko da Ama Virginia eta morroiei esaten dutzena. Egin eurak esandakoa. Kristoren bizitza zelan maitatu eta noraino eroan erakusten dauan, eten bako testigantza da. Kristok amaieraino eramaten dau maitasuna eternidaderaino. Izuri gugana jauna zure maitasun espiritu. Bizi emoten dauan zerutalogi bat beraz janaritu gaituzunok, bat izan gaitezan bihotzez maitasunean. Otoitzonegaz, Eukaristia amaitzean jaunaren graziari jadanik izuri dagugaz edo beto zanda, kugan. Eta beraz, Espiritu Santuak Kristoren gandik sortzen dan karidadean bizitzereroan behar gaitu, eta holan izurtzen dan maitasunagaz bat egin. Izuri egiten dala, eta zeruko ogiagaz egiten ginduzula. Aste hon izan, jarraituko dugu gure bizitzen lantzen, aste honetan Kristau batasunaren aldeko egunak ospatzen duguz, importante izango litzateke baita be gure anistasuna onartu, gure guneroko bizitzatik ikusite. Osta ez gara osurrun joan biher, batasunaren aldeko biharrak egiteko. Eukigonu.